Iztu eta baserrian, urtean 35-40 txiki jaiotzen dira. Behiaren ernari aldia, 9 hilabetekoa izaten da. Garaia iristean, aparte jartzen dugu ikulluan, erditzeko prestaturiko leku aproposean. Ume egitea edo erditzea prozesu naturala da, eta horrela hartzen dugu gure ikulluan ere. Behiarentzat lasaitasuna oso garrantzitsua da erditze prozesu naturalean, eta badaezpada gertutik jarraitzen badugu ere, bakean uzten dugu bere lanean. Soul can feel the flow of love over hate. You've been lifted up by a new kind of faith. Time is turning, pushing you through this endless night with hope emerging, pulling your heart to the light. Walk straight to the light. Umea jaiotzean, ongi dagoela ziurtatzen da, zila desinfektatzen zaio eta iriskoa edo urruxa, arrala emea den begiratu. You've been lifted up by a friend who carries you to the other. Bitartean, ama bere umearengana hurbildu eta miaztatuz berehala bizkortzen du, lehenengo esnea edo horitza hartu dezan. Endless night with hope